Bideo honetan saiatuko naiz azaltzen nola egin behar den C bat mailako mintzamen proba, bai? Behintzat prestaketa hori. Ez dut nik mintzamenik egingo, baina azalduko dizuet nola prestatzen dudan nik. 2018ko azterketa bat hartuko dut eredu, eta horrelako zerbait ikusiko duzue, bai? Hau izango da mintzameneko lehen zatia. Hau da, zuen bakarrizketa, 5 minutuko bakarrizketa bat izango da. Gero, elkarrizketa bat egin beharko duzue, baina bideo honetan hori ez dut azalduko. Agertuko zaizue horrelako testu bat, izenburu bat, idazlearen izena, batzuetan argazki ere irteten da, eta hemen testu bat izango duzue. Eta gero, beti galdera berak ageri dira. Zer dio idazleak, edo zer dio nintzen baitak, zein ideia azpimarratuko zenuke, eta zergatik. Eta gero, eman zure iritzia, eta iritziaren inguruko galdera batzuk. Berez, hau prestatuta dago 5 minutuan galdera guztiei erantzuteko. Berez, gaia prestatzeko galdera hauek 2 minutu terdian erantzun beharko lirateke, eta gero iritzia beste 2 minutu terdian. Horrela egiteko prestatuta dago, gero testuaren arabera eta kontrolatzen duzuenaren arabera, luzatu daiteke lehen zatia edo bigarrena. Orduan, lehen galderan, hemen gaia prestatzeko zer dio nintzen baitak, egin beharko duzue testuaren inguruko laburpen txiki bat. Eta gero, zein ideia azpimarratuko zenuke eta zergatik, horra aurkitu beharko duzue ideiarik garrantzitsuena, eta normalean izaten da, zergatik idatzi du honintzen baitak kasu honetan gai honen inguruan eta ez beste gai baten inguruan, bai? Galdera horiei erantzun beharko diezu, hemen zein ideia azpimarratuko zenuke eta zergatik. Orduan, nik egiten dudana eta irakasle askok egiten dutena, izaten da horri zuri bat hartu eta horizontalki jarri. Erdian borobil bat edo elipse bat egiten dugu, eta gero marra batzuk borobil horretatik edo elipse horretatik ertzetara. Egin daitezke 5 zati, 4, 6 behar dituzuenak. Zirkulu horren erdian jarriko duzuena izango da testuaren izenburua, idazlearen izena, eta nik normalean esaten dut lehenengo esaldia ere idazteko. Zergatik, testuarekin edo testuaren izenburuarekin ez nahazteko edo, idazten badugu lehen esaldia eta ondo hasten bagara, urduritasunak eta joan egingo dira, eta gaizki hasten bagara, urduriago jarriko gara, eta normalean ez dugu horren ondo egingo. Adibidez, horrela geratuko litzateke. Izenburua kontzientzia, idazlea honintzen baita, eta lehen esaldia esan daiteke kontzientzia izeneko testuari buruz hitz egingo dut, honintzen baitak idatzitako testuari buruz hitz egingo dut, edo horrelakoren bat. Askotan gertatzen dena da, testua luz edo testuaren izenburua luzea izaten denean, arazoak etortzen dira, kontzientzia labur-laburra da, baina sartuko bagenu hemen kontzientziak euskal gizartean duen garrantzia, kontzientziak euskal gizartean duen garrantzia izeneko testuari buruz hitz egingo dut, agian izan daiteke beste errazago bat, testuak izenburu hau du, esan, izenburua bera, eta gero, honintzen baitak idatzitakoa da, eta horrelakoa. Jarraian, idatziko ditugu hemen, idazleak aipatzen du, esaten du, argi uzten du, azpimarratzen du, idazleak dio, edo idazlearen arabera, idazlearen iritziz, idazlearen ustez, horrelakoak jarriko ditugu hemen ez errepikatzeko.
minutu horietan zehar ez ibiltzeko idazleak esaten du, idazleak esaten du, idazleak esaten du. Aukera hauek jarriko ditugu, horrela, apur bat, aberastasun apur bat izateko. Eta jarraian, hasiko gara, testuaren galderak erantzuten, hemendik hasita eta erlojuaren norantzan. Hemen beste marra bat egin daiteke, eta orduan lehenengo galdera hemen erantzungo genuke, bigarrena hemen, hirugarrena hemen, laugarrena edo hartu daiteke atal bat baino gehiago eta bertan galdera bat baino gehiago erantzun. Horrela ere jar daiteke. Lehen zati honetan jar dezakegu, autoa erabiltzen dugunok, aitzakiak jartzen ditugula beste batzuekin ez partekatzeko, aitzakiak jartzen ditugula garraio publikoa ez erabiltzeko, eta hemen kontatzen jarraitu honintzak esaten duena. Eta hemen, kasu honetan, honintzen baita bertsolaria da, eta bertsolariek normalean idazten dutenean, eta bertsoak botatzen dituztenean, mezurik garrantzitsuena azkenerako uzten dute. Eta kasu honetan uste dut hori egiten duela, eta azken lerroan agertzen dena, ulertuko ote dute, ingurumenari laguntzen badiogu, geure buruari laguntzen diogula. Nik uste dut hori dela, azpimarratzen duena eta ideia nagusia, ezta? Autoa partekatu, kutsadura murriztu eta horrelakoak ingurumenari ondo egiten diotela eta ingurumena ondo badoa geu ere bai ondo ibiliko garela, ezta? Zer deritzozu gai honi? Hemen jarri beharko genuke, gai garrantzitsua da, ez dakit kutsadura murriztea nahitaezkoa da, bestela klimaren aldaketak hil egingo gaitu eta horrelakoak. Eta jarraituko dugu erantzuten, erlojuaren orratzen norantzan, galdera guztiak jarraituko dugu erantzuten, bai? Hemen, kutsadura murriztea ezinbestekoa da, autoak partekatzea garrantzitsua da, autorik gabeko hiriak imaginatzen dituzu, imaginatzen badituzu, bai, ez, zergatik, agian Amsterdam, agian ez da autorik gabekoa, baina ia, bai, bizikleta gehiago izango ditu autoak baino. Zer kalte egiten du autoaren gehiezko erabilerak, CO2 isurtzen dute, NOx-ak eta SO2-ak botatzen dituzte, euri azido eragiten da, kutsadura lainoa, arnas gaixotasunak, planetaren ingurumena kaltetu egiten du, zein irten bide, hemen zuek asmatzen duzuena, bide gorri gehiago jarri, diru laguntzak txirrendularentzat, edo isunak kotxa partekatzen ez dutenentzat, peajeak eta horrelakoak. Eta gero, garrantzitsua da hemen, lokailuak erabiltzea. Eta lokailuak ez errepikatzeko, egingo duguna izango da, hemen zati bakoitzean, lokailuak jarriko ditugu, alba da beste kolore batez, eta orduan eskura edo begibistan ikusi ahal izango ditugu, eta ez ditugu errepikatuko. Orduan sartuko ditugu tarte bakoitzean batzuk, eta horrela aldez aurretik jakingo dugu zeintzuk erabiliko ditugun gutxi gora bera. Idatzi ditugu dagoeneko beste kolore batean lokailuak edo antolatzaileak, eta hori, horrela begibistan ikus daiteke era erraz batean eta ez errepikatzeko. Askotan beste eskema batzuetan eta gertatzen dena da, jende askok egiten duela idazlan moduko bat, eta gero baztertzailearen aurrean dagoenean, oso zaila egiten zaio esan nahi duena testuan aurkitzea, ezta? Idazlan batean
ez da erraza hori egitea, ez da erraza esan nahi duzuna aurkitzea. Izan behar da eskematikoa den zerbait, bisuala, eta 2-3 segundutan horriari begiratuta ikusteko modukoa. Orduan, gu hasiko ginateke hemendik, honintzaen beitak, kontzientzia izeneko testu bat idatzi du, hori buruz hitz egingo dizuet, aipatzen du autoa erabiltzen dugunak aitzakeak jartzen ditugula, esaten du diru lagunt edo zerga batzuk jarriko zaizkiela autoa erabiltzen dutenei, argi uzten du jendeak aitzakiak baino jartzen ez dituela, bai? Orduan alde batetik, hau, bestetik bestea, bai? Gero bigarren galdera erantzuko genuke, ez dakit, dena den, hau, bestea, gainera, esan nahiko nuke, hala ere, kutsadura murriztea, ez dakit zer, horrez gain, autoa partekatzea ere garrantzitsua da, adibidez, Amsterdamen, ez dakit zer, ez dakit nor, eta hemendik jarraituko genuke, eta gero labur bilduz, esan nahiko nuke hau, eta amaitzeko ez dakit zer eta bestea. Eta hau izango litzateke zera horretan egin beharrekoa. Garrantzitsua da, lokailu edo antolatzaile hauek, agian idazlanean jar daitezke beste batzuk, horrela ponposoagoak edo, eta ondo geratu daiteke, baina gero hitz egiterakoan natural irteten ez bazaizkizue, nik ez dizuet gomendatzen. Nik gehiago erabiliko nituzke, zuen gustukoak eta natural irtetzen zaizkizuenak, bai? Besterik gabe. Agur.